batetik soberbiaz aritzen da, eta soberbia ariketa nabarmena izan zen Kutxako Administrazio Kontseiluaren bileran gertatu zena bera, hori bai izan zen, soberbia eta bazterkeria. Erregalamenduak eurak ere okertuz, eta maniobra, bueno, itxusiak ere baliatuz. Soberbia hori da eta ez besterik. Bestetik eta bigarrenik, Oskarrek esan duen bezala, nabarmentzekoa da nola ez duen ikusten Egibar jaunak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak putxerazoa eman dela Kutxako bilera horretan, eta bai zuen ikusten putxerazoa eman da zegoela adibidez aurreko Eusko Legebiltzarrean, ba gauza bera gertatu da. Gipuzkoan Bilduk ordezkatzen duena da populazioaren, eta kasu horretan bai udaletxeen eta bai aldundiaren bueno, gehiengo bat azkenean, ez da? Eta bueno, ba ez da ordezkatua, modu horretan ordezkatua izanen Kutxaren zuzendaritzan. Hori ez baldin bada putxerazoa, ba ez dakigu zer den, ez da? Eta azkenean ikusi dugu edo zertarako prest direla, eskrupulorik gabe gainera prest direla, orain arteko, oraingo egoerara ekarri gaituzten politika, merkatuen zerbitzurako politikak mantentzeko, eta beraien potere kuotak, kasu honetan EAJ-ak, PP-rekin bat eginda, eta bueno, bagero gehitu zaizkie, ez da, auskalo ze prebendaren truke, gehitu zaizkie PSE, KOKO, eta Komisiones Obreras, eta pixkanaka, ez dakigu zeren truke, baina EAJ-ak eta PP-ek maniobra hori egiten dute beraien botere kuotari eusteko, bankarizazioari eta privatizazioari ateak zabaltzeko, eta hori da Euskal Herria Bilduk salatu nahi duena, ez da? Kutxak izan behar du tresna bere bizikoa, estrategikoa, kutxabankek, kasu honetan, tresna estrategikoa izan behar du, bai ekonomia errealaren bultzadarako eta bai eskubide sozialen bermerako finantza iturri importanteena bezala, lurralde hauetan, eta bide hori ez du hartuko oraingo zuzendaritza horrekin, baizik eta kontrakoa, privatizazioaren bidea hartuko du eta guztiz larria da.